Osasun departamentuak koronavirusaren 253 kasu zenbatu ditu 3.165 froga eginda. 8% positiboak izan dira. Nafarroko gobernuko osasun departamentuak iragarri zuenez beste astebetez mantenduko du Azkoiengo mugikortasun murrizketak. Martxoa hilabetetik SARS Nafarroak Iruñako udaltzaingoko 3.000 ibilgailuen kutsadura ezabatzen ibili dira. Sare publikoan irakasleak masiboki kontratatzeko urtean hitzeko gastua eta sare itunduko moduluak gehitzea onartu da. Nafarroko gobernuak 4.464 kakotx 6 milioi euroko gastu ez finantzieroaren muga ezarri du 2021-erako. Metauten eta Zúñiga 30 bat udalerrirekin konektatuko dira bizikletentzako eta oinezkoentzako ibilbidearen bitartez. La Pamplonesa 2 kontzertu emango ditu Gaiarre antzokian ostiralean lehenbizikoa eta urriaren 25ean bigarrena. Nafarroko lehen mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatu zuten igande eguerdian Lekunberrin eta honen bertzez erabakia gelditu da abenduaren 6ean Donesteben jokatuko den finalerako boskotea. Bardoetako finala urriaren 17ean jokatuko da Lizarran. Zurginaren ipuina eta txitxiro txiki eta txanagorritxo klasikoak egonen dira ikusgai urrian Zibibo sarea aurrei zuzendutako antzerki emanaldietan. Lantegian bizitxoko ezagutzak eta une atseginak partekatzeko gunea ingurumen hezkuntzarako museoan gaur arratsaldeko 6:00 zortzitara. Behartutako migrazioak zinema 18 bilatuak filma Nafarroko filmotekan gaur arratsaldeko 8:00. Osasun departamentuak koronavirusaren 253 kasu berri zenbatu ditu azken orduetan, Nafarroko Osasun Publikoko eta Lan Osasuneko Institutuak emaniko datuen arabera. Azken orduetan 3.165 PCR froga egin ziren horietariko 8% positiboa eman dute. Hildakoei dagokionez 3 zenbatu ziren 83 eta 88 urteko 2 gizonezko eta 84 urteko emakume bat. Aipatu ere Nafarroko 4 ikastetxetako haur eta lehen hezkuntzako 85 ikasle konfinamenduan sartu dira azken 24 orduotan. Hoiekin guztira 1.628 ikasle daude une honetan isolamendua betetzen. Guztien artean, Nafarroko sare publikoko eta itunpeko ikastetxetako ikasleen 2,63 dira. Nafarroko gobernuko osasun departamentuak iragarri duenez beste astebetez mantenduko du Azkoiengo mugikortasun murrizketa eta Faltsesen eta Funesen kenduko du 2 herri hoien intzidentziaren beherakadari esker. Nola nahi ere osasun departamentuak edukiera eta ordutegi mugen ezoiko neurriei eutsi die, bilakaera epidemiologikoa egokia sendotzeko. Ohar baten bidez foru gobernuak azaldu du eremuaren bilakaera epidemiologikoa aldekoa dela, baina Azkoiengo kasuan maila altuetan segitzen duela eta beraz udalerri hontarako bere horretan mantenduko direla irailaren 23an onartutako eta astebete geroago berritutako murrizketak. Neurri horiek eremu publiko eta pribatuetako ordutegiei edukierei eta persona taldei eragiten diete eta mugak ezartzen dizkiete udalerriko sarrerei eta irteerei ezinbesteko joan etorrietarako erreserbatuta bai daude. Ia 7 hilabete koronavirusaren kontra borrokan 2.910 ibilgailu kutsaduraz garbituta, 729 instalazio desinfektatuta eta 750 babes ekipamendu inguru ere SARS Nafarroak kutsaduraz garbituta. Gobernuz kanpoko erakunde hau eta Iruñako udala martxotik egiten ari diren elkarlanak aukera eman du prebentzio estrategi bat aurrera eramateko pandemiak iraun bitartean. Baliabideak eta langileak bermatuta kutsaduraz garbitzeko lan horietarako. Ala personak nola polizia zein larrialdi unitateak kutsaduraz garbitzeko lan hori teknika konbinatu batzuk aplikatuz egiten da. Batetik lixiba eta ur disoluzio bat erabiltzen da ezarritako portzentajean. Ozonoa ere aplikatzen da makina industrialekin nazioartean ezarritako taulen arabera. Urpetu beharreko azalaren metro kuadroak eta unitate eta materialen metro kubikoak kalkulatuta. Azkenik, gainazal sentikorrak agente zikini gabe mantentzen saiatzen da soluzio hidroalkolikoak lainoztatuz.
Operatibo hori Iruñako udaltzaingoaren aretoetan jarri zen martxan Iratziko monasterioaren kalearen 2. zenbakian martxoaren 16an. Koronavirusak eragindako osasun krisia kudeatzeko alarma egoera deklaratu zuen errege dekretua indarrean sartzearekin bat. Udaltzaingoaren eta SARS Nafarroaren artean elkarrekin hartutako aginteak aukera eman zuen pertsona, ibilgailu eta instalazioak kutsatzeak garbitzeko lan hoien osagarri izanen ziren beste batzuk ere egiteko. Horrela, bermatuta prebentzioa eta babesa. Lan hoiek izan ziren esku hartze psikologikoak ala polizi taldei nola herritarrei eguneko 24 orduz eta udaltzaingoko babes eta autobabesako arduradunei emandako prestakuntza. Halaber, SARS Nafarroak kanpoko beste jarduera batzuk ere egiten ditu, esate baterako, aholkularitza eta kutsaduraz garbitzeko antzeko lerro bat muntatzea Guardia Zibilarentzat Nafarroan, zein kutsaduraz garbitzeko linea bat muntatzea eta gainbegiratzea Refenan. Nafarroako gobernuarentzat ekipamendu babeserako sanitarioen eskariari erantzuteko sortutako joskintza lantegiaren ardura hartuta, laguntza eman du baita ere osasun langile eta zerbitzuen sektorerako plastikozko babes pantailak banatzen, bata, amantal eta txano sanitarioa josten eta non-touch gailuak prestatzen. Ospitale, osasun zentro eta egoitzetan zein herritarren artean banatzeko. Ia 70 boluntariok lagundu dute modu altruistan SAR Nafarroaren ekintza eta esku hartze hauetan pandemiak iraun bitartean. Nafarroko gobernuak asteazkeneko bilkuran erabaki bat hartu du zeinaren bidez baimena ematen den 2020-2021 ikasturterako eta hurrengoetarako urte anitzeko gastu bat egiteko. Hoietako bakoitzean 2.871.451 euroko zenbatekoarekin, irakasleen kontratazio masibo handitzeko. Irailaren 1 2020 foru legeak sare publikoan xedatutakoa betetzeko. Hezkuntza departamentuak 585 kotx 77 kontratu berri egin ditu aniztasunari erantzuteko eta COVID-a indartzeko. Nafarroko gobernuak 4.474 kotx 6 milioi euroko gastu ez finantziarioaren muga ezarri du 2021ko foru komunitateko aurrekontu orokorretarako. 2020ko aurrekontuan aurreikusitakoa baino 208 milioi euro gehiago, hau da, 104 kotx 89ko igoera izan da. Nafarroko gobernuak asteazkeneko bilkuran foru legearen proiektu bat onartu du 100.000 euroko aparteko kreditu bat emateko Metauten eta Zúñiga herrietan bizikletentzako 2 bide eraikitzeko. Bide hoiei esker herri hoiek Baskon Navarro trenbidearen bide berdea osatzen duten 30 udalerrirekin konektatuko dira. Ondoren proiektuan Nafarroko parlamentura bidaliko da izapidatzearren. Ia garraio publikorik ez duten landa inguruneetan bizikletaren erabilera sustatu nahi da motorrezko ibilgailu pribatuaren ordezko bitarteko gisa. Bide hoiei esker errepidea eta ibilgailu pribatua gutxiago erabili ahal izango dira. Bide segurtasuna gehituko da eta eremu hoietako garapen ekonomikoa sustatuko da landa turismoaren eta kirol praktiken eskaintzaren bitartez. Proiektu honen barnean hitzarmen bana onartu dira Metauten eta Zúñiga herriekin haien hiriguneak Basko Navarro trenbidearen bide berdearekin lotuko dituzten 2 bideren eraikuntza finantzatzeko. Modu horretan bizikletentzako eta oinezkoentzako bide baten bidez, Baldorbako 2 udalerri hoiek bide berdea osatzen duten 30 udalerrirekin lotu ahal izango dira. Metauten herriak 288 biztanle ditu eta bertan bizikletentzako bidea eraikiko da Siernako bidea bezala ezagutzen den eremua, hau da, udalerritik hasi eta bide berdearekin konektatu arte. Kilometro bateko ibilbidean, gaur egun bide hori egoera malkartsuan aurkitzen da eta edozein ibilgailu bertatik igarotzea eragozten du. Zúñiga bestetik 109 biztanle ditu eta bide berriak 497 metroko luzera izango du. Azpiegitura berriek 3 metroko zabalera izango dute, asfaltatu egingo dira eta informazio seinaleak eta tarteko ustubide puntuak dituen areka jarriko dira. Azpiegitura kaltetu gabe urari irtera emateko. Pandemiaren ondorioz geldirik egon ondotik ekainean berrekin zion jarduerari La Pamplonesa musika bandak.
Ekaina eta iraia bitartean 17 kontzertu eman zituen eta oraingoan agertoki berezi batera igoko da, Gaiarre antzokira. 2 kontzertu emango ditu urrian, lehenbizikoa ostiral honetan, musika eta hitza izenburupean eta bigarrena, hilaren 25ean aire latinoak izenekoa. Ostiraleko kontzertuan musika eta hitza fusionatuko dituzte Jesus Garisoinen batutapean 5 poeta nafarrek pandemiaren garaiko hausnarketatik abiatuta sortutako olerkiak errezitatuko dituzte. Pamplonesaren musikarekin batera, olerkariak Itziar Anzin, Marina Aoiz, Isabel Ugalde, Josu Moratxo eta Pedro Rodríguez izango dira. Ilusioz daude haiek ere berriro errezitatu ahalko dituztelako beren olerkiak eta gainera bandaren musikarekin batera beren hitzek beste indar bat hartuko dutelako. Bigarren hitzorduan hilaren 25ean Vicent Egearen gidaritzapean eta Javier Egilor bakarlariarekin batera 52 musikarik Latinoamerikako erritmoekin osatutako kontzertu bat eskainiko dute. Egearen esanetan entzulek ezingo diote utzi mugitzeko gogoari. Egungo testuingurura egokitzea zailtasunez betetako prozesu bat izan dela aitortu du Pamplonesako zuzendariak eta kontzertu bakoitza programatzea odisea baten gisakoa dela. Nafarroko lehen mailako aizkora txapelketaren kanporaketa jokatu zen pasaden igandean Lekunberrin. Hori dela eta erabakia geratu da abenduaren 6an Donesteben jokatuko den finalerako boskotea. Iker Vicente gaur egungo txapelduna Jon Rekondo, Eneko Saralegi eta Ruben Saralegi Leitzarrak eta Oier Cañamares. Iker Vicente izan zen bizkorrena 2 kana erdikoak 2:60 ontzako eta oinbiko enborra mozten. 12 minutu 52 segundotan, ia 3 minutu gehiago behar izan zituen Jon Rekondo Leitzarrak, 15 minutu 51. Hirugarren postuko lehia estua izan zen Saralegi anaien artean, eta azkenean gaztena Enekok lortu zuen 8 segundorengatik. Finalerako azken txartela ematen zuen 5. posturako lehia berriz Cañamarestarren artekoa izan zen eta hemen Oier 7 segundorekin nagusitu zitzaion Juleni. Pandemiak eragindako 7 hilabetetako etenaren ondotik asteburuan jokatu ziren jokatzeke gelditzen ziren bardoetako 2 final aurrekoak. Goizuetan eta Jaunzarazen. Behin 2 saio hoiek eginda argitu da urriaren 17an Lizarran finalean ariko diren taldeen zerrenda. Leitzako Atekabers komeni taldeari lehendik sailkatua Malerrekako Bersonautak eta berako Lamixene taldeak gehitu zaizkien. Goizuetan udaletxeko ganbaran jokatu zen final aurrekoetako bat, aforoa murriztuta eta aulkien artean distantzia untzita ere 60 lagun inguru jarraitu zuten saioa bertatik bertara, giro ezin hobean. Parean izan ziren Lesakako Arranopola eta Malerrekako Bersonautak taldeko bersolariak. Eneko Fernandez, Erika Lagoma, Etxaun Azkarraga eta Josu Sanjurjo Lesakarren taldean eta Lazne Untxalu, Egoiz Gorosterrazu eta Iker Gorosterrazu Malerrekakoan. Estitxu Arozena gai jartzailaren aginduetara kantuan. Joaneko saioan, otsaian, anizen jokatutakoan, garaipena eskuratu zuten Bersonautak taldekoek eta beste horren beste egin zuten asteburuan finalerako sailkapena ziurtatuz. Jaunzarazen Basaburuan izan zen beste final aurrekoa, Apeztegi Berriko ganbaran hau ere bermatu ziren segurtasun neurri guztiak eta 50 lagunen aurrean abestu zuten berako Lamixene eta Barañaingo Hego Haizea taldekoek. Beratarren partetik Aitor Elexpuru, Julen Zelaieta eta Patxi Castillo aritu ziren bersotan. Barañaindarren aldetik berriz Ainara Ieregi Ander Baiano, Endika Legarra Inigo, Aranguren Pika eta Txatxa Aleman. Gai jartzaile lanetan Ainhoa Larretxe aritu zen, beratarrek irabazia zuten joaneko saioa martxoan Tafallan egindakoa eta asteburuan ere nagusitu ziren finalareko txartela berretziz. Horren bestez argitu da urriaren 17ko finalean ariko diren talden zerrenda. Leitzako Atekabers komeni taldeak lehendik zuen sailkapena ziurtatuta pandemiaren aurretik jokatu baizuen bere sailkapen kanporaketa orain zehaztu dira beste 2 talde finalistak ere. Lizarrako ikastolan eginen da finala, segurtasun eta osasun prebentziorako neurri guztia bermatuta, urriaren 17an izanen da 5etan. Sarrerak salgai daude honezkero www.bersosarrera.eus atarian online eta fisikoki Lizarra ikastolan bertan.
Zibibos sareak aurrendako urriko programazioa iragarri du. Programak 15 proposamen eskaintzen ditu, goien artean antzezpenak, ipuin kontalariak, ahozko narrazioa, eskulanetako sormen eta artelantegiak eta dantza. Larunbatean emanen zaio hasiera programazioari, zurginaren ipuina antzeslanaz, Iturramako Zibiboxean eta ahozko narrazio saioaz euskaraz, Sanduzelaiko Zibiboxean. Trokolo teatrok zurginaren ipuina taularatuko du, Iban Barrenetxeak idatzia eta ilustratua eta Firmin izeneko zurgin fin eta delikatuaren historia kontatzen du. Bere mailak ez zeuden inoiz kolokan eta abesteko naiz dantzatzeko gai ziren jostailu eta automatak egiten zituen. Behin zurginak eskari oso berezia jaso zuen, bezero oso bereziarena. Bonbus baroia. Firminek zerratu, itzatu, lixatu zuen eta enkargoa garaiz eman zion. Baroia hain pozik geratu zen, ezen ura izanen baitzen hain bezero xelebrearentzat egingo zuen lehena. Eguerdiko 12 gaztelaniaz egonen da ikusgai eta arratsaldeko 6 euskaraz eta sarrerak 3 euroan eskura daitezke webikoitza pamplonaeskultura.es webgunean. Collins Clownek taularatuko ditu urriaren 24an larunbatarekin saio bikoitzean ere, Txitxirio txiki eta txanogorritxo antzeslanak Mendillorriko Zibiboxean izanen dira 12 gaztelaniaz eta arratsaldeko 6 euskaraz eta sarrerak 3 euroan salduko dira. Bi ipuin klasikoen protagonistak heroiak dira eta askapenaren bidea bilatu eta aurkituko dute. Lehenengoak bere asmamena erabiltzen du txikia izateagatik eman ez zioten familia eta gizartea aintzatespena lortzeko. Bigarrenak ezaguna duen bidean dauden arriskuak zuzenean ezagutuko ditu. Eraldaketa sakona eta personala esperimentatuz heldutasunera heltzeko. Antzerkiaz gain asteburu honetan aurrek ipuin kontalariekin ere hitzordua izanen dute. Maitane Perezek gidatuko du udako ipuinak Patriketan ahozko narrazioko saio euskaraz larunbatean 12 Sanduzelaiko Zibiboxen. Urriaren 17an larunbatarekin saxofoi jotzailaren istorioaken saioa bikoitza izanen da musikaz lagunduriko ipuin kontalaria, Ameli Xirrituen jostunen eskutik. 12an gaztelaniaz taularatuko da Zabalguneko Zibiboxen eta 6 euskaraz Jularrotxa Zibiboxen. Urriaren 29an ostegunarekin kondestablen saratizate izanen da Sergio de Andresen eskutik Pablo Sarasate iruindar konpositorearen inguruko historioaz. Eta urriaren 31an ipuin kontalaria inglesez saio bikoitzean. Abandone laboratoria izenburupean 12an Zabalguneko Zibiboxen eta 6 Milagrosako Zibiboxean. Lantegian bizitxoko ezagutzak eta une atseginak partekatzeko gunea Ingurumen Hezkuntzarako Museoan gaur arratsaldeko 6etatik 8etara. Gune honek xede du bizikleten konponketari buruzko ezagutzak partekatzea eta ongi pasatzea gure bizikleta doitzen dugun bitartean edo bestei laguntzen diegun bitartean. Horretarako Juanjo Iriarte izango da bertan, konponketetan aditua eta bizitxokora doazen lagunei laguntza eta aholkuak emango dizkie. Behartutako migrazioak zinema 18 bilatuak filma Nafarroko Filmotekan gaur arratsaldeko 8etan. Zuzendaria Poko Uman eta Amer Xomali, iraupena 75 minutu, bersio ofiziala arabieraz, hebreraz, inglesez eta frantsesez azpitituluekin gaztelaniaz. Lehen intifadan zehar palestinar talde batek bertako esne negozio txiki bat abiatzeko egindako ahaleginari buruzko dokumental animatua. Sektore hau segurtasun nazionalerako mehatxu gisa ikusten zuten israeldar agintariei behien hartaldea ezkutatu.